Gabon eta berrion besarkada bana, urretxin dorkume bi gato zuen gana. Esplikatzera nor zen eta bere lana, gure aitona eta gure birraitona. Kepa jaio zen, ta eun urtera, ni jaio nintzen mundura. Naizta ez ditudan jeltzale baten, ikuspegia toitura, gauko abertzale orduko abertzale hura. Badakizue, nik uste badakizuela zertaz doan emanaldi hau. Hor, egitarauan ere ikusi dute jartzen duela. Laburbiltzeko hau da, liburu bat edo personaia bat, bere kasu honetan bertsolari bat, bere bertsoen bidez, bere bertsoak kantatuz, ematea, bere nortasuna pixka bat esartzea. Gertatzen dela, emanaldia pixka bat elbarri datorrela. Elbarri denboraldetik, hau ordu terdirako prestatu nuen emanaldi bat da, eta gaur ordu betean sartu beharko dugu. Ez dela, ez da egin duzu bukatuko dugu. Orduan, laburtu behar izan dugu eta agurrako bi bertsoak ere aprobetxatu ditugu doinu zarbi ateratzeko. Konturatuko zineten. Eta talde aldetik ere, bost lagunek egiteko prestatu nuen. Lehendabizi, bi baztertu ziren, piano joleare kanpoti zen eta hirura mugatu genuen eta gaur bi iritsi gara. Eta bietatik ere, ikusi duzu ze... baina saiatuko gara bintzat alegin faltaz ez da izango. Nereza balio izan du, 20 urtean eukidot hor gitarra ikutu gabe. Enekien nola hartzen zen ere eta piano joleen utsunea pixka betetzeko pentsatu naproa egitea eta dana ez bada ere batzuek gitarra lagunduko ditut eta zuek gauza askorik ez itxaron eta utza bargatu. Eta erroiatzen naiz orduan egongo da. Orduan bukatu da, aurkezpena. Orain, teloia zabaldu eta emanaldia. Mesedez, ari hobeto jarraitzeko eta gauzak osartzeko, txaloak azkenen arte gorde. Hau izango da emanaldi bat antzerkitsi bat bezala. Persona horren nortasuna zehazten joango gara bere doinuak erabiliz, gaurko doinuak ere bai, bere bertso esan nahi adukiden bertsoak sartu behar ditugulako, gehien bat eta bere garaiko doinua izango dira. Orduan, hobeto jarraitzeko, azkenerako gorde, holan indargeio izango zu azkenean txala gozteko. Teloia zabaldu da. Mila 1818 urtean, irailaren 7ko arratsaldean, musikako usparitxa ausuneko Jeuri baserrian jaio zen gure Kepa. Bere herritarrentzat Pedro Jeuri eta historiara urritxindora bezala igaroko zena. Berak, biharamun eguna ospatuko zuen beti jaiote eguna bezala. Beretzat bataioa zen benetako bizitzarako jaiotza. Garai bi, nabarmentzen dira bere bertsogintzan. Bertsolari klasikoarena bata eta bertsolari abertzalearena bestea.
Bigarren honetan bere ideiak sinismen abertzaletasuna zabaltzeko tresna bihurtuko du bertsoa. Garai bateko zeinbesteko bertsolaritzaren gailurretarikoa dugu zalantzarik gabe gure Urretxindorra. Fedea, euskara eta aberriatz aparte, era guztietako gaiak sakona zein arinak erabili zituen umore zein seriotasunez. Neurri doinu berezin aldetik ere, aberatzenetariko esan dugu aberatzena ez esatearren, berritzaile eta ausarta. Kopla handi zein txikian ere asko idatzi zuen eta maixuk idatzi ere, hizkuntzari behartu gabe, betegarreri gabe, adornu hutsetan erori gabe, benetako prosa errimatuak sortuaz. Lan honetarako, enaiz bertsorik onenak aukeratzen ibili, bere izakera agertzen duten letretan, gai ezberdinetan eta doinu edo neurri berezietan oinarritu naiz. Bertsolari serioaren ondoan ironia finekoa eta umoretsua aurkituko duzu, gai sakonak eta arinak tartekatu ditu. Urretxindorra, etzan eskolara luzaroan ibili. Ari batzakora hasi zen 7 urterekin, baina handik 4 hilabetetara, Jon Maisuak Ameriketara joatea erabaki zuen. Eta Ariatzako auzoa eskolari gabe gelditu zen. 10 urte bete artean itxaron behar izan zuen parrokiko eskolara joateko. Gogotsu hasi bazen ere laster zinbeldu zitzaizkion bere ilusio eta ametsak. Ez zion hizkuntza arrotzeko irakasleari tutik ere ulertzen, gainera ezin zuen inok klasean euskaraz hitzik egin. Gehienez ere pare bat hilabete iraungo zuen. Eraztun salatzailea erabiltzen nekatu, teilatura jaurti eta etxera ihes egin zuen. Eskolan izandako esperientzi labur bezain gordin hau, ez du gerora ere asturik izango. Behin baino gehiagotan, erdal kulturaren inposaketa salatuko du bere bertsoetan. Horren adibide, eskola maisu arroa eta mutiko azkarrak deituriko 18 puntuko bertso hau. Maixu batek behin eskola umiei egin eutzen hitzaldian, hau esan eutzen Espainia zala ospetsuen aludian. Amerika bemenpetu eban indarrez behingo batian, Espainiako bandera jarriaz Amerikako lurrian. Amerikarren gauzak ziranak bandera jarri artian, Espainiarrenak izan zirean ordutik aurrerantzian. Eskola umiok osatze ginez hitzaldi hauen entzutian. 20 mutiko azkar gerturik andoia zarratxaldian, zapi handi bat eskeri dabe makila baten ganian. Makila hori sartuten dabe maixuan baratz erdian, eta igalidun zugatz ganetan azkarrazi belanian. Hau ikusirik maixu arroak dirautza zarre bizian, lapurtzar horreik zer da bizue inoren gauzak hartzian. Mutilak baina danak batera gogor erantzun eutzian. Ixi maixu oiaztu aliatzu zer esan dozun goizian, ikurrin hori geu jarri dugu oin geu nausi baratzian. Ta gu hau gaitik lapur bagara, orain gu garan antzian, zuk esandako Espainiarrak be lapurrak izan zirian. Baina Urretxindorra ez zegoen ikastearen aurka. Berak zioenez,
eskolara joan egin behar zen eta jakituriaz bete, gero herria zerbitzeko. Ondorengo bertsoetan, ama sarre da, sasi eskola egin duten bi semeekin. Seme gaiztotxuo kaitaiago gona, zebilar egindo zuen jakin daunikona. Bastarren lotxagarri jokor basorik baso, sasi eskola eginda ibiltzare atzo. Orain gaiak osakonak enean aipakun, azelako jibitotza atarako dauzkun. Jibitotza dinot beru ez bakarrik hori, atabaldan bolina behioko dauzkuz guri. Gaurko jaia ospatzeko gure aita braiskuk, txakarroren sortziko bahera gingo jauzkuk. Txilibitu soinuetan hartu dizartiek, aizangok nagi baritan zanera ikiek. Jaunarren ez egin behin besasi eskolarik, bizi ezaiezen gero tamalez beterik. Eskolara zoli joan egunero, euskotaron jakintxuak izateko gero. Eskolara zoli joan egunero, euskotaron jakintxuak izateko gero. 25 urte ditu Urretxindorrak. Getxon txapelketa bat eratu dute, bera da bizkaitar bakarra. Saioetako baten aizarnak urte eta erdira heltzen ezten semearentzat nobia eskatu dio, eta Kepak erantzun. Zenbat pertsona dauzan, hainbeste genio, aizarnan arrazoia haundidok horraino. Semiantzat nobila behar daula dino, urte bete eta erdi, ezei dauz ondino, sopako baleukesak nobilia baino. Ta bera izango da azkenean garaile, txirrita bigarren dela. Txapelketa honek edo bere ondoren gertatuko denak zeharo markatuko du Kepen Beitaren bizitza, bai bertsolaritzari dagokionean eta baita izaerari dagokionean ere. Erosotasuna utzi eta aurrera pausu bat emango du, Arana Goiriren iraultza berrian sartuaz. Euskara galtzeaz arduratuko da eta bertsoa herriaren eta jainkoaren zerbitzura jarri. Aberri honen lurraldetasunaz, ez dauka inongo zalantzarik. Anaia gara, lapurditarrak, zuberotar ta naparrak. Anaiak baita gipuzkoarrak, arabarta bizkaitarrak. Guztion ama Euskadi data, gu bere seme bakarrak. Mugak kenduta jarri daigun ba, aberri oso bakar bat. Eta helburua lortzeko jokabideaz ere ideiak garbi ditu. Aiztu daiguzan gure arteko, azarredanak ziero, Bizkaitar oro alkartu gaizan, Gipuzkoagaz maitero. Lagun harturik arabana parlapurdi eta zubero, Euskera galdu eban indarra, ziur astiro, astiro. Irabazikutera honena, horretarako oindago. 31 eskutik dogu, etzaiak jodau hor dago. Aupa mutilak urten jokora, belutu
baino lehenago. Urretxindorarentzat, euskara ezinbestekoa da aberri moduan irauteko. Hizkuntza dana gurgarri dira, baina lehenengo geuria. Geurea zabazarren odola daukagun artesanetan, agertu daigun euskeldunantza geure arazodanetan. Euskera zarra egarri zito ez dein legorte honetan, egarri hori asedaiogun maite badogu benetan. Hitzak bakarrik indarge dira, egipenak sinalari, nor zelango dan bere egipenak erakusten dabe argi. Euskeldun batek Euskal Herrian beti erderaz badagi, alperrik esan soy baskongado erdaldun utza da hori. Ikasi daigun erdera frantzez, naiz ingelesen elia, ikaste hori ontza daukagu, baina leheneko geuria. Hizkuntza danak gurgarri dira, aitortu nahi dote egia, geuretzat baina gurgarriena, euskera maitagarria. Hizkuntza danak gurgarri dira, aitortu nahi dote egia, geuretzat baina gurgarriena, euskera maitagarria. Ezagutu zutenek diotenez, abadiak berak baino sinesmena handiagoa zeukan. Ama Birjinarentzat izango du aipamenik gehien. Ez da harritzekoa beraz, Urretxindorarentzat 14 bertso dotore hauetan dioskun bezala, urteko egunik ospetsuena Gabon eguna izatea. Hona hemen lehenengo 6 bertsoak. Urtiak daun egunik ospetsuena, Euskal Herrian behinentzat Gabon eguna. Oldoz menez beterik jartzen gaituna, zorioneko Gabon, Gabon kutuna. Magurtxirin bidan ba aizkorotzian, mukurtxigitzen gogor da bisertzian, motorrak eiten dabez eskaratzian, afari gertetako gaur arratzian. Sukaldiak berorik goruntzakeia, teiatutik hortziraz poskiro doia, goitarrai esan airik Gabon alaia, ospatzeko badabil etxe kantria. Seme alabak batoz jaiotetxera, gurasoak urtetan dautze atera, besarkatzen diralak istarantzera, Gabon ospatuteko danak batera.
Aldi kanpotik zan zen armaitia, noiz helduko zaintago bere mastia. Heldu data kaskas joda guatia, ospatuteko gabon posez betia. Entzuten dira soinu poskarizkua, badako juzantzu eta txistua, maian jaki edaki guztitaikua, gabon ospatuteko gertaurikua. Urtiak daunegunik ospetsuena, Euskal Herrian behinitza Gabon eguna. Oldoz menez beterik hartzen gaituna, zorioneko Gabon, Gabon putuna. Gatozen berriro bere 25 urteetara. Ibarruriko Benitako hiriarekin eskontzekotan dabil. Baina bere bizitzako lirio lora hau eskuratu aurretik, bidean hainbat sasi eta arantza jasan beharko ditu. Benitaren etxekoek ez dute harreman hau begionez ikusten. Ikusirik lora bat, esemetik urrin, neure posaz egina goiko etxe barrin. Nik bera eskuratu ez dagidan egin, batek baino gehiagok egin dabe alegin, baina zirkin haundirik ez dautzi eragin. Bizi zinian eder, lorategi baten, ez eutzula ezepeka alterik egiten, ta ikusirik nintzala ni hurreratuten, sasi baltzak albotik, egin eutzun urten, galazo gurarikan, zuniganatuten. Lirio lora zara, udabarrikua, egizko euskal zale bihotzonekua. Horreixe gaitik zara, neure gogokua, laster luzetuko dot, zeugana eskua, hartzeko maite dodan, lora pozeskua. Garai honetakoak dira Beizarraren bertso famatuak ere. Ibaizabal aldizkarian 1903an argitaratu zituzten, aurkezpen eta guzti. Urretxindoraren etxean 4 bertsolari bizi dira, aita eta 3 anaia. Otsain edo zerbitzari bat ere badute eurakin. Gaua da, otsainak kurta edo koilura joan da esnea batzeko ustetan, baina alperrik, Beizarrak ostikoarekin jo eta pitxarra hauti du. Bera joan bazan, esnea batzera, ez ala pitxarrik hautsiko, dirautzo Manuelek. Hau entzutean Kepak, mutil, no egina zolakoa bila, goia zan pitxarra eta katilu hartuta. Joan dira bai, Manuel pitxarra eta katiluarekin eta Kepa argiarekin. Hasi ere bai esnea batzen, baina Beizarrak jo ostikoarekin belaunburuan eta albora bota du. Orduan, haserreturik, hartu du Manuelek akulua eta Beizarrak gogoti joten hasi da. Kepa bertxotan hasiko zaio ondotik eta Manuelek erantzun. Komeritokia da gure okoilua, behiak adarra dantzan ta ikakulua.
Gaur bigarren aldian mutil kankailua, esnez bete zinik eure katilua. Ni baino gehiago dope izarra indarrez, ostiko kaiken jo gainera adarrez. Esnerik ezin kenduta iortik barrez, pazientzia hartzen eieuko aterrez. Esnea zelan kendu etxeko danentzat, eskatzien neukidok plana bestientzat. Orain eure ustean falta dok euretzat, hori dok itxuria mutil gaztientzat. Matusalen baino bezarrago dan beia, trabesi pinken jeuzta gaur neuri begia. Askan eukia gaiki nahiko janaria, atzeko ostikoa dauko dantzaria. Txitotore hasiaz esneak entzien, baina katilu hori dokerdi utzien. Ibaino abilaurik ez badok eltzien, dantzan eingo jokorreko koiu ertzien. Argi mutilon barik postuen moduan, atorri ikusikera ze moduz naguan. Urreratu ezpanintz asko zobenuan, ostiko azponaio belaunen buruan. Esneken zen hasiaz arro eta mainez, inori burletako usteta leginez. Iaz mutila bila bakarrik mingainez, beizarran ostikuak eraiteko inez. Bardiketia behintzakik badok nahikua, eukeratzi nahi badok hemen jaulekua. Eroan ezketino errora eskua, adarrak dantzan da bizoli ostikua. Mutilen finezie guztiz haundiadok, esnez mantentzia nahi etxeko guztiok. Ia gaineztu dozak direan ontziok, larkendu barik mutil apur bat itxiok. Seguruan nauala gaur edo zerdinok, neukeratziko joat alan bestinok. Zikintzeko bilurrez esku guri finok, eukadarra jo eta lana barri zinok. Nunai erakusten dok abilaren antza, esnea batzen barriz aparteko gatza. Bizkorreta garbiro neurria gorantza, amak baieukok laster pitxerra beratza. Gazteak ezin leike ezer zarrarekin, erne gauera indeusta gaur eureko plakin. Bana joak katilu eta pitxerrakin, hor daukok balekua euk nahi badokekin. Euskal Herrian zehar asko ibilia zan Kepa Urretxindorra. Lagun asko zituen eta oso maitatua zen. Joseba Eltxo olerkaria, Lizardi, Larreko, eta abar luze batekin hartu eman estua zeukan. Diodan honen lekuko ditugu Joseba Eltxo Zozua hiltzanean idatzitako 9 bertsoak. Hona hemen 5. Baratza batian, tokiain egokian, aurkituten zanian, sasoiriko nenian, etzan hain gazterik, galduko zan usterik. Posesko loriaz, ta urrezko igaliaz, beterik zan zugatza, indartsua beratza, etzan hain gazterik, galduko zan usterik. Bat baten dau bota,
Jostarran jota, usteltzen da lorea, baina behin ez zurrea, berauxe zinan ba, zueltzotar Joseba. Nilako ez jakin, askoko idautzoekin, baina banakatxuak, oi dira jakintxuak, berauxe zinan ba, zueltzotar Joseba. Joseba hildala, hai augur eta mala, eskutau da luditik, jaunak dakizegatik, orgoian ezuk Josu, zoruna emoi Josu. Orgoian ezuk Josu, zeuretzako gordeixu. Lizardiren heriotzean ere samindurik agertuko zaigu. Nora zoaz agirre Joseba mirena, Lizardi olerkari jeltzale gurena. Utzirik zeure sendi, maiterik maitena, aberria ta lagun, bertan bera dena. Udabarri ustezik, arkidet basoan, neskatxadat urdinez, jantzita zijoan. Irudimen ederrez, beterik egoan, olerkari bikaina, Jakube ingoan. Eta ez Euskadin bakarrik, urez handik ere bai. Leopoldo Lugones, Argentinak izan duen olerkaririk handienetarikoak poema bat eskaini zion Kepa Enbeita Urretxindorari. Honela hasten da. Saludo al bardo libre Pedro de Enbeita el Vasco, en la raza que él canta bajo el frontal peñasco, con que el cielo apuntala su Pirineo agreste. Grave, arduo, inconquistable, claro, audaz, fiel, celeste. De elevación él mismo, como si Ero y monte, le abriera a Euskadi el cenit por supremo horizonte. Eta horrela 150 lerro bizi, izenez, irudiz, emozioz beteak. Azken indartsu honekin amaitzeko. Lo saludo en la patria que toda gloria explica. Lo saludo en el vástago del árbol de Guernica. Lo saludo en el fuero de la honra y la equidad. Pedro de Enbeita el Vasco, viva la libertad. Urretxindorak erantzun egin zion. Hona hemen azken bertso biak. Zu bailugonez urretxinula, tani barriz txindorrutza. Zu Argentina haundiz idartzu, tani baso txikilatza. Baina gauza bat urtzik emonik, badot neuk beha beratza. Jangoiko eta geidearentzat, maitasunezko bihotza.
Biotza usezuk egimen loraz, jantzirik dauztazu jarri. Biotza usenik dopaltzut barriz, lorata guzti zer horri. Hartu idazu ba begikotasun, tamaitasun ezaugarri. Besarkaturik bizi gaitezan, Argentina eta Euskadi. Beste herri askotan bezala, oraingoan oinatin dugu Urretxindorra, mitin bateko partaide. Honetan ari dela sozialista talde bat Biba Espainia, diarka hurbildu zaien. Gure bertsolariak zuti jarri eta birritan pentsatu gabe. Biba Espainia didarka dagoz, neuk ere biba dirautzat, gorrotorikan ez dagolako, nigandik Espainiarentzat. Katolikuok jakindagigun, zerdinon goiko juezak, bestenen gauzari bakian itxi, zaindu beria bakotsak. Haugatik biba dinot barriz be, izan behi Espainiarrentzat, baita bedinot gora Euskadi, geuria data geuretzat. Ipuinak, parabolak, ametsak, elkarrizketak erabiltzea gogoko zuen, Kepak mezua entzulearengana errazago horberatzeko. Hona hemen ametsetako bat. Atzo goizean, ameseinuan, aiazan amesetia, ikusi neban beina barraundi eta ganera luzia. Euskal Herrian musturra daula, ta Madrilen errapia. Hemen janta-jantan zirrizarra, erazten esne guztia. Beian aurrian eusko mutil bat, herrimia ta gaztia. Esku batian makila daula, ta bestian idazkia. Idazki hartan idazkun hause, kendu beioni askia. Emonegizko gozia, hause dalako lotxabakoai, ein behar jaken gauzia. Behin, Eibartik, 7 matx morda ekarri omen zituen etxera gure bertsolariak eta sukaldean utzi. Hurrengo goizean jagizenean matxak falta, eta alperrik zuen bila astea. Zer gertatu zan? Berak esango digu. Eibartik musikara, lehengo barikuan, 7 herri ojanu ekarri nituan. Nere Andreak hauek ikusitakuan, grikrak txikitu eta iruntzi zituan. Nere Andre maitea ainona izanik, nok sinistu gauzori egingo zuanik.
Guztion utzia zurra sales maminik, aspaldi ez da jaso olako krimenik. Guzti hau egin da ere biharamunian, ezeren kezka gabe patxara honian. Ezeguan arrasko bere gibelian, aizer kristauak dira musika aldian. Guzti hau egin da ere kezkarik ez izan, ez dakit gauzok nola izan litzakezan. Betiko espetxera eraman ez dezan, ene bikiorrarana inori ez esan. Betiko espetxera eraman ez dezan, ene bikiorrarana inori ez esan. Bazen Zornotzan, frantsesa ezizena zeukan tratante bat. Urretxindorrak ere berari erosi omen zion txerria, baita damutu ere. Basurde mizkina gehiago zirudien txerria baino. Aizan ere aizkide frantses ospetsua, txarriak urten dauzkutxit koipetsua. Zorionian beraz eingendun tratua, dalako txarri oso enda honekua. Bizkar zorrostua, gaizki kapatua, musturrez txatua, hau bain eskatua, lapikua ontzeko sekulakua, frantses ospetsuari hartutakoa. Txarria bilagorik ezin lehi bilatu, gitxi jandalan asko egiten baitu. Askan eukiagaitik harto babazuku, honek danak utzirik lanerako gertu. Azpia atxurtu, hormia lokatu, ahatia apurtu, hau lepoan hartu, eta tximistak berak eruten dauzku. Txarrien da honenak frantsesak ditu. Artabe geurikoen lagun handia zen. Edurne Urretxindorraren alaba ere bere etxean zegoen eskame. Behin laguntalde bat hartu Urretxindorra barne eta ibilaldi bat egitera eraman zituen. Dirudienez batzuk ondo aprobetxatu ere bai. Urretxindorrak euskara, erdera, latina hasi baten bidaia eta bidaiarien irudi bertso hau eskaini zion Artaberi. Don José de Artabe, nuestro señor pater, comerciante de primera e idem de chofer. En cuestas y llanuras leunquirota laster, horrera biligaitu uri eta bazter. Para arreglar el buche, hoteles de super con un gran apetito jainkuari esker. En todas partes trompis, marca fina semper, y para retaguardia, erbi pernil teper. Artaben kontu babil, Jamaika txuhalper. Kopla doinu berezian kontatuko dizkigu Urretxindorrak, arrautza saltzaile batek mutil koskor batzuekin bidean izandako goraberak. Matxalen kardu gaztu ganian Bilbora bosteun arrautze, daro jasarla erletxetako mutil koskorrak dirautze. Matxalen kardu, zer daroa zuaztuan. Zera jaroa tastokorotza zeue joteko lepuan. Aina ninoen atzo sorgina, esan da nakarrika, hartzen dautzie aztu zarbori aurretik alinarika. Halako baten zapalduten da gule biloen etxi.
saltzie. Ene mutia sesuan hango putzarantza da dantzie, agur matxale surastoa da Bilbon arrautzak saltzie. Ene mutia sesuan hango putzarantza da dantzie, agur matxalen surastoa da Bilbon arrautzak saltzie. Erdi bakarrik zabiltzatxogin, abere jateko ginean, eta ni barriz oial garbitzen beti aldodan arinan. Dinozulez ba emazte bila, neugana heldu bazinan, batak besteai lagunduteko bilok guztartuko ginean. Luza begira ezara ego, neure laguna gintzeko, baina ez dakit indarrik dozun eder hori saintzeko. Aspalditxoan tenteskan abil, andra koskor bat hartzeko, baina bildur nazi izan ez daidan neure burua galtzeko. Zer erantzun be ez dakidala, ipintzen oso bildurrez, zeure burua daukazu aintzat eta besterik inorbez. Ezkonduteko bildurra dozu, ta einbarik egon aiez, baina faltarik inun bakorik ez dozu topauko errez. Bat baino gehiago ibiltzen dira, gure txopinen antzera, aberatzen erronaren bilako baterako bestera. Usterik hori errez lortuko, da bera baina baizera, oinetakoak urratu eta buruko minez etxera. Usterik hori errez lortuko, da bera baina baizera, oinetakoak urratu eta buruko minez etxera. Urtearetan inoiz baino goizago etorri zen kukua. Bera ere biluzik harrapatu zuen. Baso baratzak legez ez horri eta ez lora. Hona hemen 7 bertso. Kukua entzun nebala gaur hogei egun, baso baratzak legez harrapau nindun, txirota hilun, horririk ez lorarik etzala inun. Kukua izanaren txoria izurra, udabarria zaintzen guzti zigurra, aurten guzurra, dala esan legike bere agurra. Aurten etorriaku inoizko goizen, estarri ederrauaz asko ni baizen, alaita gizen, baina ez dakit lanok zelan dabizen. Udaian zitxairuaz eldu jakuan, usterik eguraldi txardana juan, ziralakuan, orain estalgi bila dabila uzuan. Kukuak usteko ban lehen hau bezela, negua eta udia bardin dauzela, baina baizera, aldatu dira beste gauzen antzera. Lehen batian dramari heltzen zaneko, zugatzak horriz jasten ziran ederto, oin jorraieko, azken aldian baino asko zobeto. Gaua eta eguna dagoz lehen hauko antzez,
Euren gora beratan orain behartez, besterik bapez, enparaukoak goibe handiak daukez. Besterik bapez, enparaukoak goibe handiak daukez. Izadia abereak, hain zituen maiteak. Zuhaitz bati behar ezela adaska bat apurtzeak ere min ematen zion. Eta zer esanik ez, txori bat hiltzeak. Edo kaionan sartuaz askatasuna lapurtzeak. Honek aberriaren egoera gogorarazten zion. Horixe da ondorengo koplekin salatu nahi duena. Beragan oizkoa den moduan ez da kontrako arrazoiak, jartzen hasiko. Txorikumeak hartzen dijoan mutila eta txoriaman jarriko ditu hizketan. Goiko berezira juan zan aurtemin, abiatik txorikumak hartzen gure txomin. Txio, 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 txoriamak negar, neu pozik elikaturiko nekain bat bidar. Txio, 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 Enez hori txarra, neure kumetxo maiteok ikostu beharra. Ix txoriama ez egin egarrik, eu baizen ondo kumeok euko juadaznik. Kaiolatxu baten janta edanian, abestu dagien alaikura da benian. Enez hori txarra, nokalai abestu, askatasun barik beti baldin badau estu. Kaiolan ez dago, janik ez edanik, aske bizitzea baino maiteago danik. Ene txori politori seria diago, ez abesteko kaiolan alaita posago. Zer gura taixe duala beti baldin bago, zentzu bako miske horrek zer nahi do gehiago. Beste txori danak posesoraturik, horta bitxiro liroka ezin asperturik. Aineu behorre iglez, aske banen goke, pozik alaita ederto abestuko neuke. Aineu behorre iglez, aske banen goke, pozik alaita ederto abestuko neuke. Imanol anaia, Argentinan zegoela, elkarri bertsotan idazten zioten, eta sarritan aldizkarien bitartez. Urretxindorrak Imanol anaia gazteari deitzen zion Urretxindorrak. Eta bere buruari ostera txantxangorria edo txindorra. 1915 urtean gaude. Euskadi aldizkarian Imanolek aletik, Argentinatik, musikara idatzitako 12 bertso datu. Hona hemen 4. Txori abeslari bat, badago musiken, gaur urrundo dan arren, lehenago hurneuken. Jauriko gintxaurpian, zelaiko gerizpen, haren kantak entzuten, norra aurkitu leiken. Zer txoriaz gero eu, eiteko bertzua, birin arroa zala, sasiko zozu
osua, eure atzetik jabi, Euskadi osua. Idun luzia eta aurpegi zikuen, oiak horren antzera, zorrotza pikuen, hanka beluzietan, dirudik mikuen, ta zintzotazunian, martiko kukuen. Zugaztitik noizibein, joa diurira, Euskal Erdel zaliak dago santokira, eta soli-soli eurari begira, abestu joek eta bizkortuko dira. Eta soli-soli eurari begira, abestu joek eta bizkortuko dira. Abestu joek eta bizkortuko dira. Hurrengo Euskadin Keparen erantzuna dugu irakurgai. Beste 12 bertso, hemen ere 4 aukeratuko ditugu. Aspalditxuan, neure barruan, neukanta malagaz estu nenguan. Imanola nahi urre txinola, alera joan zana beinola, bizietezan. Arduraz nintzan nahi baina zelan, ta bere izparra honan undo da. Ni notxori bat, etxe inguruan, nabilena udan eta neguan. Abiondotik urrinerako, nahi ez dodala egorik jaso, naizta zino bat. Hemen hilkono txio-txioka, arrotzen batek harri askotan. Ni enok zozo, espirigarro, ez dakita beste noin bezainarro. Ez dirudit bakuku ez miku, txindor bat baino hankata piku, iaz batxori. Urre txinolain ospetsu hori, eta libarri no txantxan gorri. Oin ni banintzok ideatzeko, txoriak intxua uriratzeko. Anabestuko neuke bailaster, itxartu da izan herrita bazter, baina nik zela. Horrei abestu bilardanetan, ostan badakiton dino egan. Anabestuko neuke bailaster, itxartu da izan herrita bazter, baina nik zela. Horrei abestu bilardanetan, ostan badakiton dino egan. Anabestuko neuke bailaster, itxartu da izan herrita bazter, baina nik zela. Horrei abestu bilardanetan, ostan badakiton dino egan. Osasuntsua eta ahots zoli indartsuaren jaubea izan bazen ere, gaixotasun batek betiko makaldu zuen 51 urte zituenerako. Sendagilea bi asterira,
egotaldi bat egitera bialdu zuen, hango klimakon egingo ziola eta. Denak bihasterira begira zeuden, hilabete batzuk bazera matzan, baten batek, txepetxa ez izena erabiliz, onantz etortzeko dei egin zionean. Bere erantzunak argi erakusten du nola aurkitzen zen. Ator gizon artera, txepetx jaunak dino, baina zelan joango nok, zelan dengan ino. Luma zarrak joan ziran, ez dakit noraino, barririk eiaukoak, banaka bat baino. Gizarterako hona, nahiago kondino. Luma zarrak joan zidan, ez dakit noraino, barririk eiaukoak, banaka bat baino. Gizarterako hona, nahiago kondino. 1926ko gerratiak ere Bihasterin harrapatu zuen, eta guda amaitu arte ezin izan zen etorri. 1952ko azaroaren 11an min handiekin oheratu zen. Ez zuen aurreko gaixoarekin zer ikusirik. Sendagilea konturatu orduko uremia guztiz zabaldu zitzaion, eta handik hilabetera abenduaren 11an hil zen. Jaio zen baserri berean. Eta honenbestez bukatzen da errepaso azkar laburtu hau. Eta guretzat hemengo teknika guztitaik aparte Urretxindorra nor zen zerbait geratu bada zuen buruetan, nahiko izango da. Eskerrik asko.